Ondoren entzungo dugun olerkiaren izenburua hauxe da. Izazu, nitzaz, kupira. Lehen ere esan dugu, Bilintxen olerkiak erraz asko ulertzeko modukoak direla. Beraz, hizkuntzaren aldetik ez dizuet ezer berezirik esango. Bai ordea, irudiak osatzeko eta adierazteko zuen gaitasunaz. Halere, nik esatea baino hobe izango da zuek bilatzea. Olerki honetan badira hiru irudi benetan hunkigarriak. Batek marinelekin zerikusia du, beste batek txori batekin, eta hirugarrenak zukuarekin. Entzun arretaz, ea zer iruditzen zaizkizuen. Loreak udan igintza bezala, maite dut dama gazte bat. Ari hainbeste nahi diodanik, ez da munduan beste bat. Inoiz edo behin, pasatzen badut ikusi gabe aste bat, bihotz guztira banatzen zait halako gauza triste bat. Neskatxa gazte paregabea, apirileko arrosa, izarra bezain diztiratsua, txoria bezain airosa. Oraintxe baino gusto gehiago, nik ezin nezake goza. Zorionean ikusten zaitut, nere bihotzak aupoza. Ez aldidazu antzik ematen, nik zaitu dala nahiago, ai marinelak gau ilunean izarra baino gehiago. Nire ondoan zauzkadalako, pozez txoraturik nago. Zu ikusteak alegratu nau, triste nengoen lehenago. Nire betiko pentsamentua, nire kontsolagarria. Zu gabe, ni ezin bizi naiz, esaten dizut egia. Zu bazina arbola, tani baldin bani txoria, zu zinaken arbola hartantxe egingo nuke abia. Zer horrek ere, ongi dakizu aspaldi hontan nagola, zuregatik anpenak sofritzen, baina ordea hau nola. Alaxien ere, nigana ezin bigundu zaitut inola, ni zuretzako argizaia naiz, zu neretzako marmola. Nire bihotza urtzen doa, eta ez da misterio, penaren kargak estutu, eta zumoak entzen dio. Begiak dauzkat, gau eta egun eginik bi herrio, beti negarra dariela, zuzera dela medio.